horratzetan geungan hola estutxiez norberak ja etxean trapu zati batekin armadu txiki bat bezala. Daura bete zegin duen horratzekin. Ero horratzetan. Punto kabeza, pagalza o punta. Batian igual utza, da bestia, da, igual bat bisetan, baina kabeza ipunta, erdera zan. Kabeza punta. Da gainera atzera bota eta eskuak. Thank you.